Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Arantzara hurbildu da. Bertan, Ander Almandozekin elkartu gara eta berak erakutsiko digu herria. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Leire Vargas elkarrizketatuko du. Egunon, aurkeztu pixko bat zure buruan, nor zaitugu? Egunon, Ander naiz ni, Arantzako gazte bat. Gaztego izan duan mio gazte bat. Eta hementxe. Bidaiatza gustoko duzu? Ez zida unit gustatzen, naiz ilusioa izan badut leku batzuta joateko. Adibidez, Japonera joateko ilusioekin nago. Hortikan aparte ez unitzikan. Eta egin duzun bidaietatikan baten bat azpimarratuko zenuke? Haunitz gustatu ziten Veneziara joan nintzen, haunitz gustatu ziten. Eta lehen gurtin ere Republika Dominikana joan nintzen. Eta naiz bero handia pasatu nun, ahitzongi pasatu nun. Egun baterako ateraldi bat prestatzeko momentun, zen nahiago duzu, mendia edo hondartza? Mendia nahiago dut, haunitzen naiz ibiltzen, hondartzeko aria ez zit bat ere gustatzen. Eta hiria edo herria? Herria. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Nik ustez baiet, azkenin gustora balin bazaude bizitzaren lekun, konten egon bartzen egiten nahi ez. Lasai eta ongi egoteko leku sekretun bat edo? Bai badago sekretu lekun bat, sekretua denez ezin dut hemen denari kontatu. Eta lasai egoteko eta bizipoza izateko egoeraren bat? Ez dakit, egoera... ez dakit, nahi da. Vale. Irakurtzeko liburu bat? Haunitz gustatuta markatu duten saga bat da, El nombre del viento saga da. Eta filme bat? Dondela urte haunitzeko filmea da, El Bosque filmea haunitz gustatu ziten. Zein dire zure zaletasunak? Ni friki xamarra naiz, orduan bideoikutan aritze gustatzen zait, anime ere bai, eta hortikan aparte tartin mendira joate gustatzen zait, eta hola. Ze aukera ematen ditu zure zaletasunak betetzeko eta zure herriak Arantzak? Egia den gehientan etxeen egiteko zaletasuna dire, aparte mendira joateko edo Arantza mendiz ingutua gaude, orduan horretako leku erraixin gaude egia den. Populazio handia du Arantzak? Ez, 600 biztanle gara. Eta zenbat gazte zaretela erranen zenuke? Gazte talde bat bagara, gu egia den biltzen garenak adintarte handia biltzen gara, 25, 30 biltzen gara orduan ongi. Eta badaukazue kaleko bizia edo? Bai, badago. Igual ez aste tarte ez hain bertze batez ere neguan, aste burutan bizia handia du herriak bai. Herriko aurrek eta gazteek non ikasten duzu, Hemen DBH bi bitarte Arantzan ikasten da, eta gero Tokionara joaten gara DBH 3 batxiller, eta lanbide heziketa beran egiten da, eta gero bestela kanpun. Euskaraz ikasteko aukera badago, ez? Bai. Lan eskaintza badago gazteentzat, eta baldin badago ze lan edo badaude? Arantzan bertan lan eskaintza handirik ez dago. Gehienak lanen ari direnak autonomu dire, badago lekun bat pare bat langile txuna, o dendako, bertzela ez dago industriarik handirik eta hemen ez dago lan. Herriko gazteak orokorrin nola pasatzen duzu zuen denbora librea edo aisia? Kanporatetzen gara elkartuz, joan ja igual ezain bertaz eta artez, aste burutan atetzen gara, elkarrekin zabat hartu, afaldu, eta hola. Orduan, modu libran edo antolatuan elkartzen zarete? Libran. Ze aukera daude herrian kirolak, mendia, ze ekintza desberdinak egiteko?
Oan badaude aurrentzat, egia dan eskolatik kanpoko badago pilota eskola, futbol eskolare badago, eta hortikan aparte, pues bueno, edozein menditara joateko aukera beti hor dago baita ere. Eta beste egiterakoan, ze ohitura duzu gazteok? Batez ere jendia beste egitera udan inguruko herritara joaten da beste egiteko, eta, bueno, bertzela batzutan Gipuzkoalde Hernanira joaten gara, ni ez hain bertze, baina Hernanira joaten da, eta hola, besta dagoen lekura baita ere. Harremanen aldetik, ze ohitura daude, ze harreman mota sortzen dire hemen, Gazteen artean. gazten artean? Bueno, azkenin herri txiki bat denez, bastante organiko sortzen dire gazte taldik. Erdan edut, zure adineko jende bat duzu, zartxua gaztexua, eta denek elkartzen gara elkarrekin. Eta geografikoki, zer emutako bertze gazte batzukin elkartzen zarete edo harremantzen zarete? Nik uste, azkenin Tokionara joten garenez ikastera, bortziritako adin igualako jendik elkartzen garenez, harremanak batez ere bortziritako gaztekin egiten da, nahiz gero baita ere Malerreka adibidez, o bastango jendik ere elkartu, gutxixigo nik uste. Euskaraz bizi zarete Arantzan, bueno, ze presentzia du edo ze azpimarratuko zenuke? Azpimarratzeko, doan dela urte batzuk nik uste euneko eunak bazekela Arantzan euskara. Igual guain atzerriko jende pixkot etorri da, ez dakit, igual pixkot gutxixigo da, batzuk ari dira ikasten eta hori polita da. Orduan, ez dakit, nik uste euskaraz bizi garela eta jende batzuk ez dakitenak ere ikasten ari direla. Orduan euskarak Arantzan badu etorkizuna. Nik uste baietz. Arantzan ez pali badu erriti honetan ere etorkizuna nik ez dakit non izaten aldut, baita ere. Genero berdintasunaren inguruan, ze iritzi edo baduzu herrian? Badaude taldik genero indarkeri eta genero buruzko taldik. Adibidez, hemen gauden lekuan emakumeen baratzia da, hau udaletxik eta talde horrek antolatu zuen emakumeen berdintasunengatik, eta, bueno, gauzak egiten dire, igualez nahi den aina, baina, bueno, egiten dire. Eta antolatutako emakume taldeaz gain, gazteen artean egoten dire elkarrizketa edo eztabaida desberdinak gai honen inguruan? Nik uste elkarrizketa hola prestaturik ez, beti atetzen dire gaiak, eta azkenin horrela. Eta aldaketa klimatikoa eta inguru giroan inguruan, hemen ze kontzientzia baukazue edo nola zaintzen duzue? Baita ere Arantzan, baserri hauniz duen lekua da, orduan bai ikusten duguna da eta arazo bat bihurtzen aldena da, baserritik nola ezin den bizi, baserri ingurua ondatzen ari dela, ez dakit hori den hitza, uzten ari dela. Orduan horko gaiari buruz bai solasten dugula gilagan. Eta badago talde edo mugimendurikan honen inguruan mugitzen den atarazo hauek nolabait bideratzen saiatzen direnak? Nik uste udaletxe badagoela talde txiki bat, gai hori egiten duena, baina aparte ez. Eta ja mundu mailara begira, gazteak eta solasten zarete aldaketa klimatikoari buruz? Haunitzikan ez egia da. Eta zer izaten alda gehien kezkatzen lezuena? Baserrita inguruko eta uste horrek edo? Bai, azkenin gure paisaje haunitz aldatzen aldun gauza bat da, ze urte haunitzaz baserri, dena baserriak 120 bat baserri daude, inguru girori dena aldatzen balima da, aldaketa handi izaten alda Arantzazako herri txiki baterako. Herrian gazte mugimenduen inguruan elkartzen zarete gazteak, ze tokitan edo biltzen zarete? Normalin biltzen gara ostatu baten arrimun, zerbait hartu bidena bat elkartzen gara. Eta gazte mugimendu berezirik edo badago? Adibidez, gazte asamblea bat badago, urte haunitzez lan lau diferentik egin du, adibidez, hasieran Arantzarrok antolatzen zen,
horrekin, atetzen zen dirukin gauza diferentik antolatzen zituzten, baita ere, gazte mugimendu bezala ere ibili zen, bai, badago horixe. Orduan erraren zenuke gaztin arteko elkartasun bat edo badagola. Bai, bai. Gazte ekitaldi eta egitarau desberdinak antolatzen dituzu edo badaude herrian? Aipatu duten Arantzadok azkenin gaztik antolatzen dute, urtein behin ere antolatzen dute autobus bat joateko Sagardotegira. Lehenago antolatzen zen baita ere Gazte Asanbladak eskiatzera joateko autobusa uste dut. Hortikan aparte, inautik ere gaztik antolatzen dituzte, ez Gazte Asanbladak, beste gazte talde batek. Eta antolatzen dira gauzak, hola. Orokorrean begiratuta, zein da gazteek dituzten kezka handienak edo? Nik uste herri txiki baten bizitzik arazo batzuk ekartzen txula, ez da dena polita. Eta lana izateko adibidez beti kanpora joan behar dugu, segun ze ikasten dugun urrutxi xego joan behar dugu. Orduan hori bai problema bat izaten aldea bertako gaztintzat. Eta arazoiek edo arazori nolabait bideratzen duzu eskaeren bidez edo borroka desberdinak aurrera eramanez edo... Badakit bere garaien izan zela saiatu zela diez, ja ez gaztintza baita ere denantzat autobusa izaten mendikan igantziko bentataino, etzen lortu inoiz ere, eta hori adibidez, guiak kotxe bat dugula ez da holko problema, adibidez gazte guainikan adingabetuntzat hori arazo bat azkenin ezin erritik ateri norbateko txineron gabe. Herriko txoko edo tokirik politena, ikusi beharrekoa dena? Nik uste leku bat nioego polita bat daudela, adibidez gauden lekua, bista polita daude, lekuare kuriosua da gilarren, polita da. Bertze bat, ez dakit, adibidez putzu beltz, urdiauzi polita da erran dugu. Eta gero ja nik uste dozein menditikan herri ikusten den lekutan haitz leku polita direla gehienak. Urtean zehar herrian dauden gertaera edo egun seinalaturen bat azpimarratuko zenuke? Bestatik aparte, bestak ere ongi daudela, beti antolatzen da azaruk bata baserritarren eguna antolatzen da, azoka bat egiten da frontonin, eta ero plazan azindak tola daude, eta eguna hitz polita da. Eta hortikan aparte, adibidez menditzulia, mendilasterketa txandak egiten da urtiero ere bai, horire polita dela. Ez dakit, San Juanzun ere San Juanzu egiten da, eta hola gauzak antolatzen direnak inautik, ez dakit. Eta Arantza hobeki ezagutzeko jakin beharko genukeen zerbait? Ez dakit egiarran, hobeki ezagutzeko eta ongi etortzeko edo zer gauza jakinta, ez dakit, herri txiki bat gara, segidan elkarri ezagutzen dugu, eta hori du hona baita ere, ez da gauza, espezialikan ez da jakin barrikan egiarran. Eta, ja bukatzen joateko, bertze herritatik heldu den gazte batentzat do, ze plan eginen zenioke egun batin Arantza inguruk ezagutzeko edo? Herri txikia da, orduan herri guzti irautziko nioke gauza leku berexik eta irautziz, hori instante baten egingo zen. Eta gero segun berak ere ze guztu zituen, mendila segun ze mendi irautzi, badaude azkenin gauzak egiteko eta gero ustatu baten bazkaldu edo holakon bat. Eta asteburuko plana balitz? Nik uste azkenin gauza berdina izango zela, utxa ostatutan jende gehiago izango zela, bastante gehiago. Ze kanpotikan bai jende etortzen da asteburu pasa, eta hori jende bastante etortzen denez, eta turista ere bai. Nik jende honiz etortzen da mendira, nik ez dakit Arantza izautzen duten mendiangatik jende honitzek, orduan gauza berdintxu izango litzeke, jende gehixokin. Bale, mila esker. Ez, zueri. Kaixo Leire zer moduz? Kaixo, ondo, oso ondo.
Bueno, zu bertsolaria, idazlea eta itzultzailea zara, lan asko egiten dituzu, eta, bueno, aurten argitaratu duzu zure lehenengo liburua, eta, bueno, gustatuko litzaidake nolabait liburua aurkeztea, ez? Dena Ametsaren irudipena liburua zertan datzan kontatzea. Bai, dena Ametsa den irudipena joan den azaroan eman genuen. Azaro amaieran eta poesia liburu bat da. Poesia liburuak definitzea nahiko gaitza izaten da batzuetan, azkenean bat gai lantzen dituztelako eta nahiko subjektiboa izaten delako esperientzia irakurlearen arabera. Baina honek gehien bat oinarrian lantzen duena da kontzientzia hartze bat, ez? Bizitzan askotan gertatzen zaizkigun horietako bat. Bereziki, pixka bat abiatzen delako nire kezka pertsonaletatik eta idatzi dudalako azken urte hauetan, hau da pixka bat helduarora igarotzen garen fase horretan, ez? Eta beraz hor, pixka bat hazten zara ikusten errealitatea beste era batean, ez? Haurtzaroa atzean uzten duzunean, eta horren baitan, hainbat kontzientzia hartze ezberdin gertatzen dira, eta liburua horietako hirutan zentratzen da, ez? Alde batetik lehenengo atalean daukagu gure fisikotasunaren inguruko kontzientzia hartze bat, ez? Nola gure gorputzak baldintzatzen duen, nola ikusten eta tratatzen gaituzten ingurukoek, eta nola gure gorputza gainera ez dagoen gure esanetara, ez? Daukaguna, eta ezin dugu nahieran aldatu, nahiz eta nahiko gerukeen, eta nahiz eta askotan hori sinestarazten diguten, ez da? Beraz hor, sortzen den tirabira azaleratzen da lehenengo atal horretan. Bigarrenean, pixka bat munduari begiratu bat egiten zaio, gure gizarte baten parte den norbanako gisa hartzen dugun paperaren inguruko kontzientzia hartzearen baitan, ez? Nola badaukagun erantzukizun bat, gizartean eragiteko edo ez eragiteko, ez? Onartzeko ematen digutena, eta pixka bat horren baitako posizionamendu bat azaltzen da, eta batez ere behin ideia batzuekin bat eginda, horiekiko koherente izateak dakarren gatazka, ez? Azkenean gure ideiek ez bagaituzte hegemoniari men egitera eramango, ez delako erreza beti hori horren baitan bizitzea, eta baita ere betidanik irakatsi izan dizkiguten gauza hauek deseraikitzea, ez? Eta hirugarren atalean lantzen dena da harreman sozialen garrantzia, ez? Nola izaki soziala garen, eta azkenean gure inguruko lagunek baduten eragina gugan eta behar ditugun ingurukoak, ez? Eta pixka bat nola kokatzen garen inertziaz harreman interpertsonaletan, eta horri gainbegiratu bat nola kokatu gurako lukeen ahots poetiko honek. Eta nola ikustuzu, nola izan da jendearen harrera? Ona, behia esan niri iritsi zaidana ona izan da, ez? Nahiko pozik nago. Aukera izan dut jende desenterekin hitz egiteko, agian ez, ez dakit guztiz zintzoak izan diren, beti ez da erraza esatea edo azaltzea zerbait ikusten dizkiozun arazoak, ez? Baina orokorrean pozik nago heldu zaion feedbackak erakutsi didalako jende bati iritsi zaiola idatzi duan hori, eta gainera iritsi zaiola eraldatu batean, ez? Hau da, nik era batean bizi dut idatzi duan hori, baina jendeari iristen zaio bere filtro propiotik, eta hala ere
iristen zaio zerbait ez, eta zerbait indartsua, eta beraz, nik ulertzen dudana da, baduela unibertsaltasun bat sortu da horrek, eta hori da niretzako poesiak duen gauzarik garrantzitsuenetako bat, ez? Azkenean bakoitzak bere lekutik bizi duela, baina badagoela hor azpian oinarri bat partekatua eta pisuzkoa, ez? Eta beraz horrek posten hau horoz gaindi. Beraz, zer esango zenioke jendeari zure liburua irakurtzera animatzeko? Ez dakit, egia esango nioke horra saltzen dela gorputz bat dagoena gatazkan gizatasunarekin, zeina baita guztiok bizi dugun gatazka bat, eta bilatzen duena berradizkidetzea gure gizatasun horrekin, eta nik uste askok oraindik nahiko era bortitzean bizi dugun gatazka bat dela hori, eta beraz balitekeela jende askori egitea ezagun liburuak gordetzen duen hori, eta agian zerbait iritsiko zaiela, eta beraz agian merezi duela aukera bat ematea. Oso ondo. Eta lehen esan dudan bezala, baita itzultzaile lanak egiten dituzu, aurten argitaratutako Barnetik zulatzen zaitut liburuan, parte hartu duzu itzultzaile moduan, zer kontatu dezakezu obra honen inguruan? Barnetik zulatzen zaitut da Latinoamerikako 4 idazleek egindako lanen antologia bat, ez? 4 emakume poeta biltzen ditu, eta 4 emakume itzultzaileek eman dugu haien lana euskaraz, ez? Da Iberoamerica argitaletxeak sortutako proiektu bat, eta egin zen deialdi ireki bat itzultzaileak hautatzeko, eta hortik hasi ginen lanean, nahiko militantziatik eta literaturarekiko eta itzulpenarekiko pasiotik ateratako lan bat dela esango nuke, eta ematen duena gainera aukera bat nahiko itzulpena jasotzeko itzulpenaren kontestuan, ez? Itzulpena dela argi edukita, izan ere agertzen dira jatorrizko poemak eta itzulpenak urren ez urren, eta gainera itzultzaile ezberdinak izan eran ematen du aukera bakoitzaren aldeak eta bakoitzaren estiloa aztertzeko, beraz nik uste nahiko proiektu interesgarria dela, gainera aukeratutako 4 ahotsak ere oso desberdinak dira haien artean, eta aniztasun handia erakusten dute. 4ak ere dira Iberoamerikak Hego Amerikan argitaratutako autoreak, haien artean egin zelako hautaketa, eta nik uste hori aukera bikaina dela itzulpenari begiratzeko beste agian foku zuzenago batean, eta baita ere ezagutzeko agian ezagunak ez zaizkigun itsasoz bestaldeko ahots hauek. Polita, ikus daiteke azkenaldian oso lanpetuta egon zarela, baina proiekturen bat daukazu orain eskutartean, edo zertan zentratuko zara orain? Bai, badut proiektu bat, gainera hori zain egoen erantzun bat jasotzeko proiektuaren nolakotasuna, edo behintzat proiektuak nola funtzionatuko duen definituko duena, eta baiezkoa jaso zentzu horretan, beraz badut bultzadatxoa, eta nahiko gogotsunago kurtsoa bukatzeko eta pixka bat horrekin buru belarri jartzeko. Proiektu literario bat da, baina orain arte egin ditudan gauzetatik desberdina, beraz, ikusiko dugu nora eramango gaituen honek, ez nabil bakarrik lanean gainera, badut lagunon bat laguntza
eskaintzen diana, eta tira, horrek nahiko gotxu nauka, bai. Zorionak zure proiektu berriarengatik. Eta ja amaitzeko ez dakit gustatuko litzaizuken zerbait gehiago kontatzea edo zerbait gehiago gehitzea? Ez, bueno, pixka bat delako oraintxe bertan nire bizitzan daukadan ardatzetako beste proiektu bat, da egiten ari garen bertso emanaldi berezia, ez, erre deitzen da, eta ari naiz egiten Aize Arana, Oiana Arana eta Aner Peritz Euskitzerekin batera, eta ari gara Euskal Herri osotik, bueno, oraintxe bertan egia esan gehien bat Gipuzkoatik bira egiten eta emanaldia eskaintzen, eta beraz horri ere lekutxoa egitea, jakin dezazuen hor dagoela, eta seguronik helduko dela zaudeten lekutik hurbil dagoen aretoren batera, beraz, etorri nahi baduzu horrek ere badu literaturatik naiz bertso emanaldi deitu, eta hori, animatzeko entzutera etortzera. Bueno, ea jende animatzen den. Eskerrik asko, Leire, gurekin hitz egiteagatik, eta zorte on zure hurrengo proiektuetan. Eskerrik asko, hurrengo arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.